Ze suposatu du zuretzako jubilazioak? Jubilazioak? Sorpresa hartuko duzu. Niretzako suposatu zuen egun tristeak, ilun xamarrak. Harrituta hongo zara danok, oi, ze pozik jubilatu emerra ez. Niretzako zen umezurtz gelditzea bezala. Utzi behar nun nire lana, nire laguntaldea, orduan etzan izan oso momentu, oso egun atseginak. Eta noizbait beldurra sentitu aldezu? Bai. Bildurra, ezin egona, zer egin berdet orain, eguna oso luzia da, eta jendeak esaten zu, ez, lo gehiago egingo dituzun ezon gauza, gustatzen zaizkizunak, baina gustatzen zaidana da egin izan dudana orain arte, hori egiten ari naiz, eta utzin berdet gustatzen zaidana. Orduan, horren aurrian kezka, nora ezian izan zen. Eta ze aldaketa suposatu du zuretzako? Ze aldaketa? Aldaketa lehenik eta behin hortik ateratzeko, ez da zuloa, sakontxo horretatik ateratzeko oso importante izan zen, esatea, benetan zuri ze gauzak orain arte egin dituzuna, 50 urte ibili naiz ikastolan lanean, ze izan da, zer eman indizu, zerekin disfrutatu duzu, zerekin gustora. Askotan, igual, psikologia berria eta dauden ikerketak eta zerebroari buruz gaur egun gauza gehiago jakiten dira. Gauza horiek satisfazioa handia eman izan diate. Nire jendeakin eta egotea baita ere. Eta montatu beharko den ere bizitza, alde gauza horiek kontuan izan da. Eta begiratu nun eta badaude zenbait eskaintza. Eta horri heldu nion, eta hor nabil. Eta hemendik aurrera ze helburu dituzu, zure bizitzan? Nire bizitzan? Disfrutatzen jarraitzea. Disfrutatu ikasten, disfrutatu nire etxekoekin egoten, disfrutatu nire jendeakin, disfrutatu jende berria, harreman pertsonalak, eta gero baita ere nire osasuna zaintzen. Disfrutatu daiteke. Mugak egon arren, disfrutatu daiteke eta nik pentsatzen 3 arlo horiek, intelektoa, osasuna eta harremanak, horiek importantia dira. Eta zerekin disfrutatzen duzu gehien bat? Gehien. Esan dizudan guztiarekin, natura izaten ari da nire oraingo deskubrimentua, eta gero nahi nuke disfrutatzea guztiz nire azaleko poro guztietatik, eta nire ezaunengan edo nire etxekoengan aztarnatxo bat uztea. Ez importantea den, aztarna uztea? Bai.